Euskal Herrian, kirol munduko pertsonarik ezagun eta mediatikoena izango da oker handirik gabe. Aldeko ugari, kontrako asko, eta burua usteak ere gutxi ez, auzitan baita bil, gaur egun. Eta kontrako ez darrira etorri zaigu. Jose Luis Korta! Gabon, Jose Luis! Gabon! Eta ongi etorri! Hai! Ondo gara. Eskerrik asko. Bai, ondo, ondo. Bueno, ta sorio, na, lengo ostiraleko partez. Bai, aiga sartzen pizkana pizka sartzen aiga. 75. Ta urte asko. Hace gurdika da. Bai, ni esan 45 esaten dio dana, baina bila suma inda 75 atatzen dira. Bueno, eseri lasai. Ondo algara, Jose Luis. Ondo, ondo. Ai. Itxuraz, itxuraz mitzat ez dakit. Kontxako zenbat bandera dituzu irabaziak? 16, 16, kontatzen ditugu. 16. Bueno, danetan ez barruan esan, batutan arraunean, bestetan patroi, urte batean banuna arraunean da patroi indako ere, eta guan entrenadore bezala. Denera 16? Denera 16. Inor balda gehiago irabazitakorik? Bueno, ez dut uste 16 ditunik, baino badira 13 irabazitako arraulai bezala. Batista hori den da, difuntua eta bezala, 13 arraunean irabazitakoak, zaila da, urte askotan inberda, 13 irabazteko urte askotan egon behar da barruan, gero da zaila irabaztea gainetik. Bueno, irudi batzuk ikusiko ditugu, eta orduan ere irabazi egin zenuen, gainera Castroekin irabazi zenuten urte hartan, hemen txegu zuen, ospakizuna 2006ko kontxe irabazi zenutenekoa, haizu eta Castroekin nolako lotura sortu den geroztik, ez da? Horain Castroekin zuk ez daukazu, bestelako loturarik, taldearekin, baina bertan bizizarete? Ba, bizitzeko herri polita da. Kale atatzekea, kafi atzeko dirua kaunak atatzekea, eta inoi, batematekin ezagunakin, topo ite madu kasoiten dugu, eta baina askotan, kale aino ja herri aino gutxitan aietzen aiz, ondartzan inguruan bizi naiz, eta aietzen, baina herri polita da, bizitzeko bizitzea, familia, bizitzea, eta apartatu dianak etortzen dira, gehienak angera, momentuetan alabak, zenmek, iloak, danak astroan, itxian. Ezagunak, kasi gori joan baino gehiago? Ba, ebeno ezagunak hori joan asko, kontra joare bai, baina ezagunak Castro eta horiek herri desente. Baina ezagunak gaurko nean desente bizi da Euskalduna, harritzeko da, ni hori jotikan 76an zestago konitzanen kalian bat euskeraz itentzuna, eta ban Castro mazabitza kalean, da euskeraz Euskalduna hitu gabe. Ezagunak itxasko jende kanpokoak bigarren goitxia zita, baina euskerak gora induta polita da. Castro nahi euskeraz eitziare polita da. Bai, hori xe. Bueno, izu, oso mediatikoa zarela esan dut, eta alaxe da, medioetan eta asko ibiltzen zara, baina guk deitzen dizugulako. Gaur ere, guk deituta. Etorri zara zu kontrako ez darrira? Bai... Eta zerbaiteatik deitzen dizugu? Bai, ez dakit, politan zara duzu. Baina, haizu, lehengoan deitu nizunean, haizu, etorriko altzara kontrako ez darrira eta esan zen idan. Bai, orain hainbeste gauza zauzkiat esateko eta orain etziak inor deitzen. Zer da, ba? Ba, esan duk, nire momentuetan bak izugu kruzada baten zartua, no? Ondala 3 urte. Eta hori bizkate bukaraino, baina jendeak irutzen zait asko zerrexo dela. Ni defenditu ez, eta hori defenditzutunak. Ne arrazo jamatia jende asko kontra jarriko liak. Aldrabez beluke, baina momentuetan egurra maten diete, eta hori izaten denik zergatik handan periodistak eta zeatik ez duten iten hori. Gauza bat hemen lakra badoa dakau handa irurtea eta zaten. Ja, amar, gizondik guazti juzgaua ja, ez da gizet, zeten txik esango dituten, eta hori tapatu eta beste gauzak atatzen dituten, eta zanek, horreatik an, baina zan zuei bakarrikan ez eskua. Momentuetan beste hiru lau ide bai, eta egunero batak ez balima da besteak, eta... Sinisten dut. Sinisten dut, eta gehok esan zietenen, enekin zuentzako zanik, entiatu nintzanen, euskitze egiten, zail diokela, kalabasa eman diokela, eta deitzeko idan hundaz, zorrek. Zehorre deitu zulako, baina berriz kontatuan jartzeko ide banu. Bueno, haizu baina, hauzitan, hauzibidean sartuta zabiltza, bai? Zeu mugitu zenuelako, kontua? Gainera, bi hauzitan sartuta zaude. Alde batetik Urdaibaik kontxe irabazi zuen ondoren goura, zuk salaketak gintzen ituen, esan zenuen zabiltzala, garbi, eta arek gero hauzi bat ekarri zuen, eta horre bete-betean sartuta zabiltzate. Zuk uste duzu, haiek zigortzeko arrazoi asko daudela, besteak beste, Guardia Zibilak egindako txostenak ere hori diolako, baina oraindik inork ez ditu zigortu behintzat? Baina erresa da, baina ez dutelako nahi. Bada izaketanak Gernikako juezak induna por trafiko de sustantzia. Baina federazioketan undabe. Federazioak eluteke hori aparte inberluteke. Oan lengua astean etorri zeu notizia, ja juezako autorizatu du bai federazioetan bai azeteri imateko. Eta ikusi da ze konsekuentziak esan dena. Notizi hori eta berren, atea dute 2011an denuntzia zartu bat nagola Urdaibekok Castron. Ni junitzan, behak etziran azaldu,
Eta benuke kadukatua da hori, ni bezala desente kadukatua dago, baina berriz ez ditzen majungo gera. Baina indute, eta bertzuten notizia. Ja, juezak autorizatu dula, bai federazioak, bai azete, ja, badazkatela, jokuz, lehen horren zailola ondiran, ba, eskua eman diote, baina hori eta berren beste gauzatea. Baina ez bat, enportik anik esan duke, nik 2010an banekin nuntzabiltzan, banekin nuntzabiltzan, da nik gauz bat esan, da, danen hartu bat do, nahi izate, korta ze pasada. Korta kea pasau, zan ziten. Ez un dia negro pal remo. Esto si hubiera sido en Francia, hubiera sido otro resultau. Urrungo unen, nahi indienten lapidatzio zezaten da rillakin, ez zan inor, oportu nahi esan du, bai entrenadorek, bai meikuk, bai arraulaiak, bai federazioak, bai periodista guztik, egurra eman zieten. Komo puede akusar? Nik enun akusatu, nik esan duen, Frantzin bali mazan beste resultadua. Baina zuka asteleneko notizi letzen baituzu, eta gau gainetik anteatu nintzen, behar denuntzia zartuko zietela, ordu moitu nintzen. Ordu moitu nintzen, datuak aurreti banezkan nahikua, baina behar nire gatikan, arruinatu inberri nola deportivamente dekoretan, ze zuek hori, horre nire moimintua, bai gobierno baskoa, Madridea junitzen, eta bera ze pastelatea dan. Eta zuk zergatik hartu zenuen susmo hori, zuk bentsatu zenuen, hemen Urdaibaik zer da lata mediku hau, hainbeste lekutan zigortuta dagoena, aurrez dopajeagatik, eta bar, zuk horregatik hartu zenuen susmoa. Nik Espainiako txapelketa guztuen aurrenian, obeak etziran jun, guk, eta hor etorri zean notizia argi, aurrena Santander aldetik etorri zean. Notizia argi bili, tipo bat etorri dek, 60.000 € irantziko xik, eta kontxa eta ligan bila zatorre, baina aurrenetik, zehon entrenadorean gatik, zein gauza ditutare, normala egiten zen. Baina gero, bigarrengo etorri zeanen, esan zean, ojo, esan zean, kontu zibili, tipo peligroso etorri dek, izenik ez dakaten baterik, baina dana interneten gorri zeok. Esan zean, hau pista mandiak gena, hau, telefono mensak ekartzen etxiki eta interneten. Alabakin jarri nintzen, aita, Marko Mainar da. Oan dara deuma gutxi, indute presunto ziklista bat Portugalen esprinan erori zaio, hiltzaio, presunto. Geo Madridan joan nintzen beste bien izenak ematen ditute. Bueno, baina presunto bakarrik ez, zigortuta ere... Bai, zigortuta handa, baina, haitu, hemen noan garko nintzen daiz, zigortuta ez dakiz, zentzen, amarr urten ez dakala neoterik, baina beha libre eta da. Hiltzen zaite, Portugalen gutxora, hemen bezala funtzionatzen ditutela gauzabek, ez da nuke atzete digu aztila, kontrolak eta gauzak, eta gero juezak, nahi gehozen gauzak gati kastigatzen dute. Kierri, azkar bilatzen dute juezak, nik kastigatzen dutenak dopak ez dutelako segitzen. Bi urtakoak kastigua zartu dute, baina guan behar gatuatu berdunen, desaparezioen konbate. Bestia jarri dute eta desaparezioen konbate. Iru harrenak ibolen godu. Bada bizu zertan noan, ze marroia dakan. Hai que tener lo que hai que tener, eta mundu enten gutxi do. Bueno. Lo asko, baina inber demostatu berdanen, martxa. Zatika joango gara. Orduan, Urdaibairen auzibide hori zabalik dago, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, zuk uste duzu nahiko arrazoi eta nahikoa arrasto badagoela, horre oker bat edo trampa bat egontzela egiaztatzeko, ikusiko dugu. Baina gero, Marcos Mainarrak berak zu eraman zintuen auzitara, eta hori ere zabalik dago. Ba, beno, bihintzumbeak goatzen naiz, ni Madriden izala, Consejo Superior Deporte de Burgo, son ordu kapetan, zantzun, este tío no se conquista ze horau. Pero, como lo que ha hecho no es corto, lo va a mandar a la jueza. Eta jueza zeintzun, handi bialdu, Gernika eta ikusizunen, joño, Castro, Kaiku, bi juzgauta. Barakaldo guai etxilla do, bestia kadukatu aberluke. Baina honik zaite, Castro nahi lora bukatzen duen, nik ez da gazteik, nik gauz badakat, meikua nik eoki izan dutet, nik ekarrita ez. Baina garbi dagona, nik deportiztai sekula txetela eman, ez pintxazo bat, eta ez medikatu da legalik ez da nik. Nien naizela peinen meiku esan. Ez zeuk eman eta ez inori eman arazi. Baina hemen handa... Ez zeuk eman eta ez inori eman arazi. Ez zeuk nola zango jo, nik ditzen zu nik nire historian, emeste urtean arraunian, zaiatu nahi zemezela, eta nikoan meiku bat dilatu berdetela, arraloa je benen omateko. Ni sartu bali ma naiz asuntontan da, haber basal batzen dute. Ni zerbait bali ma naiz, arraunai zordiot, eta irutzen zait, arraunai bakatela nik zorrau. Dakitena, eta izkutatzia, eta ondo ja generalizatzen nahi da. Dopina zuen da generalizatu da. Etorria da. Ez nivel hortan ba... Astillerokin zuntana, zeakin Emeiro Fuentesekin irurtian ibilizian. Orduan nire bakarri nintzen, ezaten una, ez te normala... Eta hori ere, horrek ere zaldu zerbait esan nahi? Beste hainbeste taldei, beste hainbeste klub badaude? Badakite. Eta inork ez du... Badakite. Eta zergatik ez dute haiek ere aurrera egiten. Zer ditzen zaizu. Itxean kaka balimak bestia dibot, zain? Orduan, baino gehiago daude zekin dut. Ostia, engoztia, ba. Nibel hortan ez, demostatu inberlitzake. Baina ikusten dira, gaukuk zerbait badakio arra munduan, urte asko damakio. Eta zu balimakazio kuadrila irabastakumokua, beti iztutzu gaziko.
baina un batetik bestea gainetik pasatzen bazaitu, da, honen motorra kambiatutik. Ejemplua lehen urtekoa, da, pixkat. Lehen urtean, guz ginen, kontxa momentuik honen ailetu, kastatu eta lexente. Baina handik azte betea berri zeo zein irazteko kapaz ginen. Nik enten ditutzen dena baina da pikok. Da nik esatu mende pikos da pikos da Europa zaten ditu, nintzazuan ibiltzen nintzanen. Baina kiroletan izaten dira. Ba, ikusten da, ikusten da. Hoi kontua da, pikuak itau pikotazo. Beste nintzen kontua da. Amairu motilakin piku egiten duenak, nik temporan hasiaren kuadrilla hona balimakat, bukanan ebai. Horrek ez zuzen, nahi idatzeko du nik. Baina goi segundu atzeti balimazak, goi segundu aurretik. Nire tokatu izan duzit hori, baina mutilak kanbiatzek, ez dakatelako. Hemen atan dituten, arramundan ataitun duen legiak, azkeneko goi urtean ataitun duen legiak, ni lola izorratzeko ez dakite lora. Eta keo bakizu. Horretarako ateratakoak izan direla iruditzen zaizu, zure izorratzeko? Demokraziak hori karri du, amarrek boste irabazten dio. Eta zenek esaten du amarroiek legala diela eta boste ez diela zak. Hori zeneko betzatu, gehiago zatelako arrazoia du. Demokraziak hori karri du. Politikoak haintzen jartzeko. Zemat politiko, ez gara jungo euskal egiten, zemat alkalte ongo liake, herriak aukeratu galituk ez zuzen, izana. Nei txete, portik, nek izona hau guztatzen zaiak, eta ez txete, portik, partidua. Nek haintzeko herrian berduk izona. Zerrenda irekiak. Hori, ez dakizia izan adun. Baina aurran egiten dute, lista behar jarri. Los más listos, los más guapos, los más entendidos, los más no seke. Ez txaten txarra dianak. Baina bat egon galitzake euskal herrian, herriak aukeratu galuke libre alkate. Hendik ez eta diana txarrak, baina akaso ez da ona hobi esango litzake. Bueno, esan duzu... Baina teiko, jatzen politina zartu geha. Azken dala politika, da, hemen dala politika, da azkenen, eh? Esan duzu, zu azkarrasko zigortzen zaituztela, bai zigortuta, zau, eh? Bai. Hogeita mar estropadarako, daukazu zigorra, horrek esan nahi du, ia sekulako zigorra eman dizutela, behin betikoa. Irurte. Irurreita bosturte egin berri dituzu, eta hogeita mar estropadako zigorra, erretiratu zaituzte. Bat etxati borti, beste hogeita mar urteko sartzen bat dietene. Hori ere iraziko, nahi bali mono. Iten da juezgak, eskatzen duena kastigua, behak zantzirotzen du. Zan nik legek ez zetetan dintzen, baina legetan ez emenda hori garbia, horti pentsatu. Baina nik kastigatzen duena duen horrek, oan behak pastela, ze pastela dakan, eta egin du desaparezion konbate. Beste bat jarri dute, eta baino gazte guzatu, desaparezion konbate. Epaile aldatu dute, azeteko epaile. Oan irugarrena. Oan irugarrena. Azetei itzaio komeni. Azetei, nahi egurra manda arrezo da, beste dena galde dazka. Tramposo guztik alde, eta asko dira. Badezu zein duten abezak, grabetat induten, nik kastigatzeko, nik embarkazioak inukuitu nuen jotorren fatzuk pedreinan, da zartu txeten abordaje intenzionamente. Haurek alnak ja patroia nun da. Aserra bizian zeundela eta nahi eta jozen ituela. Aldamen estropa ikusten genen da. Aldamen estropa ikusten, eta azelatu intxilean da bultxan genio, musakin. Baina zan, barku ba, barku handia zan, baina guria zan, humero labitzeko playan jostatzeko aizetultako, oitako bi metrokoa. Patroia nuneekin, neunekin. Baina ez du bale jo. Nik testigo gematen baitu eta ez du zartako bale jo. Horun egurra mantzieten. Firmatu nu papelan ekila. Date diremos. Ozak esan zen diretiko. Testigo gizu eta ez dute bale jo. Hau negozioa da. Azete da negozioa da. Klutako ez. Bi hiruk izan da gamentek edo. Hor milioi bat euro dihua. Eta zuk galdetuzu da zin kluri, zemat aportatzen duen kluta hori. Uste, lau mila euro lehen urtean eman ditu dela isilikotatikan. Baina firmatu dute dopa jeiker ez da gola. Eta beha, azete beha akosazion partikular, da. Ez da gola dopa jeik. Oan zein behar dute. Oan hori legala baliak egutxin ez, imeloek egin joño. Amar gizontzi aztik bankiloa, amar horietatik sortziei kartzelako eskatuko zailoa, indituen agatik. Ez da ipaten portik egin premio ematen badin maioa. Ni nahi etena da, jendia enteratu zutela, ze persona da ben, bandera batekin argazki atatzatik, ze benen omaten duten arraun laiari. Eta hori ez da nik esatu enten kirola. Hau da montajia, hau da dana montajea. Bueno, Jose Luis, aurrera egin behar dugu. Zuk segitu beste, nire ateiten ez da. Gauza bat. Errekatik ateiten naiz. Esan aliteke, orain fitxarik ere ez duzu atera, ala? Ez, irurten ez, bilin naiz, ez tetelatea nahi, ez tetelatea nahi. Eten ezkaten fitxa, nik ez tetenun. Hemen eta hori dena meikuk. Ilegalmente indituenak, indituen gauzakin, izenik gabe, eta azetek esatetzen gizon hori, intzuna, 2008 intzuna horregatik, enteratzen bali maga hori hemen ondala, automatikamente bota berditula. Oan badekite, egon dala, zein ditun, ze bialdu ditun, ze gauzak, eta egurra nahi bakarrik ematen diete, bai, haitu. Bueno, kontua kontu, fitxa ikestu zu batera, horrez esan nahi du, ja urten zaudela kaikun edo ze? Baina nik arraunerak usteko fitxa berraldet. Bueno, orduan kaikun bazaude.
Kaiko man, nago handik. Beste denboraldi baterako kontratua daukazu eta beteko duzu. Ba, ba, intentsio belagatzen maia, bukatuko. Eta kitxo, azkena izango da? Ba, ez du, baina nik egitzen da arra mundua eman diotela, nik eman berri notela. Ez, gogoa gerria dakar. Beraz askoz denbora gehiago, izango duzu bestelako gauzetarako, esate baterako, golferako. Bai, baspaldian ez da dezkoinik. Patagonia ara joateko? Ez, Patagonia aurten nindet, aurten sufritu. Sufritu dela. Bai, eh? Bai, lehen urtean azkeneko hau indet pixka zorra banekan. Baina zure laguntxoarekin gustura, biltzen zara, ba, elkarri musuka eta hori. Bai, bai, kalbon eman da gustu. Ikusi behar dugu, ikusi behar dugu. Behira, Juanitoarekin ze erki moldatzen den korta Patagonian. Love is in the air, everywhere I look around. ¿Qué vamos a hacer? ¿Cuánto tiempo vas a aguantar esta edición? ¿Hasta cuándo? ¿Hasta pasado mañana? Juanito, ¿te has mandado yo alguna vez? ¡José Luis! ¡Vamos, cariño! ¡Dale un beso a tu tío! El único individualmente el que ha demostrado que ha marido ha sido Juanito. ¡Cabrones! ¡Cabrones! ¿Te puedo dar un beso? Sí. Y estás demostrando este año que estás mejor que nunca y de las pruebas que ha hecho, lo está arrasando a todos. Por eso es lo que estamos hablando, que eres la hostia, eres mi ídolo, mi puto ídolo eres. Con Corta, que es al que más quiero y me encuentro ahora mismo de puta madre, fenomenal. La base pequeña y la cabeza grande querías hacer, ¿no? Sí, ¿cómo está? ¿Cómo la... Esa no sé, no te he visto toda la... Me la como, vamos, me la como a besos. Pues José Luis, que me ponía una carita. Sí, Juanito, la primera me has metido la mitad dentro. He hecho un trago. Que me ponías una boquita, anda. Me ponías una boquita. Sí, José Luis. El personaje más querido del conquistador del fin del mundo, pero vamos, con diferencia, el más. ¡Salvo! ¡Juanito, se salvo! ¡Salvo, Juanito! ¡Al capitán! ¡Salvo! ¡Que tiene vino! ¡Fuera! ¡Fuera! Me ha sacado de quicio, pero hemos ganado. Ahora te voy a dar eso. Esa agresividad a la hora de mandar, de hablar, de comunicar, ¿no? Y eso a mí me gusta mucho. Estos dos los mayores no os vais a poner pelotas, ¿no? Te he levantado ahí con ese punto graciosillo, ¿eh? Mira, Juanito, ¿no quieres ir a casa o qué, Juanito? Eres polita. Qué cascarrabias eres, ¿eh? Tú sí que eres cascarrabias. Juanito, no, pero ahora, que acabo, estamos haciendo la despedida. Vale, la boquita, me cago en 10. ¿Hemos tenido salsis más charras? Bueno, momentu politak emezan. Biko te celebra egiten duzu, eh? Bai, behak nik edo xentera defendizte, respetatzen eta behak ebain. Bai, azaratzen geha, eh? Bai, eh? Bai, azkeneko nian azaratu ginen, baskan gehi nahi nun genekan azkeneko zeakin, da behak arroza zekua ganaizu, da nik zopakin. Piskat, zo zerrazillo bide xentiteko, ura piskatekin. Eta azaratu ginen. Bueno, orduan, arraun munduan, ja azkenetan zaude. Ja, Patagoniara ere gehiago ez, Aconcagua, joan beharko duzu? Aconcagua. Ilusio esan da, nik ez dakik kapaz esango nahi zen, nik handala urte bat. Baina badago zerbait dela. Ba, Juanito, izan pixkata egin behar duela programa datorren urteako, eta ena eskun bi urte izan dien horietan fetxa txarra ziren etzako. Fetxa horietan klua, nik klua mantentzen. Baina hemen dik aurrera? Hemen dik aurrera libre eta guztatuko hori zeak, ez dakik gauza, baina prepatu berkotu pixkat. Gilborra eta zizaite, Bai, eh? Bai, ez dut ezarriten. Urtia baino gorro da alperdu inaizela, ez dut telaiten. Berriz hartu behar dagoen martxa pixkate egunero entrenamentu iteko ze hori. Gai txiki ja zerbait, izardiatea, eta kirola duen honen hori du, dutxa. Izardiak entzeko, orduan berria bezala. Ba, nik uste nahiko garbi esan duela, gure Jose Luisek, hau nik uste urrengoan, han izango dela Aconcaguan.